Badakite jende asko orain iristen dela, minutu hauetan, baina hasi behar daukagu denbora ondo aprobetxatzeko. Bi orduko bloke bat izango da, baina dokumental bat ere badago tartean, eta denbora nahiko justua egiten dugu, eta minutuko marketari utzi dugu eta hasi dugu. Gaur daukagun egingo mai ingurua, heriotzaren inguruan antolatu dugu. Komunikabideetan da oihartzun handia izaten ari den gaia da. Biltzar honetan sartu ditugu mai inguru guztietatikan, oihartzun handiena edukiduna hau izan da. Eta pentsatzen dut espektatiba horiek ere ondo beteko ditula, irakurri ditu gabako hitzaldiak eta dokumentala ez dut ikusi, baina esan diate oso ondo egin dagoela. Seguru denok guztua asomen da ondo ditzen. Ez da ondo ditzen. Mikrofonotik ainatu horretan. Orduan, aurkezpena ingo dizuet eta besterik gabe hasi ingo gara. Orduan, ordena aldatu egin dugu pixka bat. Ordena dokumentala agertzen da, baina bukaeran jarriko dugu. Eta aurrena, Inigo Zuberriolak egingo dugu, izako azken bidaia etxean hitzaldiarekin. Inigo Zuberriolak Donostia Ospitalean egiten du lana, etxeko hospitalizazioko zerbitzuan. Bigarren hitzaldia izango da nola hil nahi duzu hiltzen ikastea. Eta Iñaki Oleizola antropologoak emango du. Eta segidan ja, dokumentalari aurkezpen txiki bat egingo dio, zerra txiki bat Iñaki Peña, eta ondoren ikusiko dugu. Iñaki Peña papera hauek egin genitu nian, Gurutzetan egiten zuen lana, etxeko hospitalizazioen, baina Arrasatera bueltatu da Zumarraga bat. Orduan, galdera erantzunak eta bukaeran egingo ditugu danak batera. Ikusiko dugu zenbat denbora gelditzen zaigun hor, baina ondoren atsegin aldia dator, da interesa balima dago, atsegin aldiari pizkate denbora ekeniko dugu. Orduan, hasteko, Inigo aurrera. Nire izena Inigo Zuberriola, esan izan ezela, etxeko hospitalizazioan egiten dela. Eta hitzaldi honi bizitzako azken bidaia etxean deitu diogu. Hola egitea erabakitzen duten pertsonari nola laguntzen diegun esplikatzen saiatuko naizelako. Beneko nahi zuet, etxeko hospitalizazioaren lana ez dela hori da alde batetik, baina beste gauza asko ere bai. Antibiotikoa jartzen dira, beste gaude tratamentu asko, galdetzen digutelako batzutan, paliatibotan lan egiten dugun. Zainketa aringarria gure lanaren parte bada, baina beste gauza asko ere egiten dira etxeko hospitalizazioan. Eta beste alde batetik, hemen jartzen duen bezala, kasu baten bidez, saiatuko nahi esplikatzen zer egiten da. Kasu erreal bada, guri gertatutakoa, baina kasu honekin laburbiltzen saiatu naiz gauza garrantzitsuenak. Kasu guztiak badakizute ezberdinak diala, eta hemen saiatu naiz laburbiltzen gauza garrantzitsuenak edo maizenak agertzen dianak, baina badakizue kasu guztiak ezberdinak diala. Hemen agertuko dena batzutan hilabetetan gertatzen zaigu, eta beste batzutan egun bakar batean hau dena egin beharra dago nola baite. Baina pixka bat saiatuko naiz esplikatzen eta horrekin idea bat egiteko. Duela gutxi arte jendea etxean hiltzen zen, naturalki, familietan, eta hau ez egon inorri esplikatu barrik. Amonak edo atxonak esplikatzen zuen zer egin bartzen, norbait gaizki jartzen zenean, baina gaur egun kulturan hori galdu egin da, gure kulturan hori galdu egin da. Eta orduan jende asko galduta aurkitzen da, etxea jun nahi du nola baite, baina laguntza txiki bat behar du, alde batetik sintomak baldin badaude laguntza medikoa, eta beste alde batetik zalantzak eta galderak eta hortan datza gure lan. Orduan, labur kontatuko dut kasua, pixka bat idea bat iteko bakarri delako. Pilar 43 urteko neska bada, duela 4 urte oduloteguko neoplasia bat diagnostikatu zioten, zirurgia eta kimioterapia laguntzailea jaso zuen, da 2 urtez tratamendu kimioterapiko bat jasotzen aritu da. Joan den urtean karzinomatosi peritonal aurkitu zioten, da 6 ziklo kimioterapia jaso zituen erantzun partziala bakarrik aurkeztuaz. 2013 maiatzean tumorearen handitze bat aurkitu zioten eta 3. lerroko tratamendu batekin hasi zian.
Eta tratamendu guzti hori jaso arren, azken hilabetetan sintomak gero eta maizago agertzen hasi dira, eta este buxadura edo pseudo buxaduragatik lau ospitaleratze jasan ditu. Azken ospitaleratze honetan, onkologoek iragarri diote tratamendua jasota ere, gaixotasuna aurrera egiten ari dela, eta hemendik aurrera zainketa aringarria bakarrik jasoko dituela. Piskat hori da laburpen bat, urtetako historia batena, ez? Neoplasia bat, aurrera egiten nahi dena, kimioterapia eta zirugian jasota ere, aurrera egiten nahi dena. Eta gauzakola izan da, tratamendu beketxean edo ospitalean jaso nahi dituen proposatu zaio ospitaleko gelan, eta gure zerbitzuekin jarri di harremanetan, behak esan dulako nahiago dula, tratamendu sendagarririk ez bat dago nahiago dula etxea. Orduan, ospitaletik etortzen dien pazientea lehenengo bisita ospitalean egiten zaie, ikusteko kondizioa biltzen dituen, eta pixka bat esplikatzeko nola funtzionatzen duen etxean egoteak eta gure lanak. Batzutan ambulatoriotik egin daiteke hobea, eta lehenengo bisita zuzenean etxean egiten da. Lehenengo bisitanetan, lehenengo gauza izaten da, baldintzak betetzen dituen ikustea, pazienteak etxea jo nahi duen baieztatzea. Gure laneko eremuan dagoen jakitea, gaur egun Gipuzkoa guztian dago etxeko hospitalizazioa, eta Euskal Elkartean ere ustez leku guztietan txoko txikiren batezik. Telefono bat eduki behar dute, gaur egun mundu guztia daukana, eta etxeak baldintza minimo batzuk behar ditu. Esplikatzen zaie ere, gure kasuan, pazientoren kasuan, familia guztia bolkatu egin zen, ikusita berri txarrori jaso zutela, eta pazienteak oso garbi zuen etxea jo nahi zuela. Eta familiak, bai pazientearen neba, gurasoak eta senarraren arreba eta danak prest zeuden zainketa horietan kolaboratzeko eta danek baietz esan zuten. Zerbitzuaren lan egiteko modua esplikatzen zaie, esaten zaie gu horregongo gehala bisitetan, baina 24 orduz familiak egingo ditula ospitalean egiten dira lan asko, eta gu jungo gehala lagunduz eta esplikatuz nola egin horiek beraiek lan hori pazientea ondo egoten lortzeko. Barko dute auxiliarrak egiten duen garbiketa, sukaldariak egiten duen sukaldea, baina hortaz aparte medikazioa horregongo da, baina gu ez gaude 24 ordu etxean. 24 ordutarako telefono batzu dituzte, baina jakin barute telefono horietara noiz deitu, eta hortaz aparte medikazio behar dutenean beraiek jarri beharko diotela eta gauza guzti dira. Medikazioetaz eta gauzaitaz aparte, materiala, parbelak, enpapadoreak, xurgatzaileak, ospitalean ematen dian beste material asko ere ekarri daitezke. Hori eta gero, dana ondo baldin badago, pazientea etxera juten da eta hurrengo bisitaia etxean egiten zaio. Lehenengo bisita hortan, da pixka bat baloratzea etxean nola dan, zaintzaileak nola dauden, pixka bat gai izango ote dien paziente hori zaintzeko, eta berriz, balorazio bat egiten dugu. Kasu honetan, balorazio oso positiboa izan zen, ze han zeuden zai, bai pazientearen senarra berakin bizi izana, baina baita ere, gurasoak, eta pixka bat esan ziguten guztiak laguntzeko prestera guztiak han zeuden. Gauza bat esatea horre hongo zela eta beste bat horre gotea, ez? Horrek esan nahi du benetan prest daudela, lagunduko dutela, zalantzak galdetuko dituztela, argituko dizkiegula eta ekipo kohesionatu bat izango dugula paziente horri laguntzeko. Ez da beti hola gertatzen, batzutan pertsona bakar bat dago benetan inplikatua eta horrek zailtzen du beretzat, gure eta pazientearentzat, azkenean dependiente badalako, ez? Baina, norbait oso inplikatua gotean nahikoa da paziente baten fase hauek ondo ematen laguntzeko. Elkar ezagututa zalantzen ondoren, esplorazio fisiko bat, anamnesi bat, eta tratamendu eta sintoma posiblei buruzko aipamen batzuk egiten ditugu. Ez da kontua jendea bildurtzia, hau agertu daiteke edo beste hau agertu daiteke esanez, baina bai garrantzitsua dela jakitea zer sintoma nagusi agertu daitezken. Norbaiti pixka eta aurre hartzen badiozu eta esaten bazu. Posiblena pilarren kasuan da mina agertzea, tripako mina agertzea, edo pseudo buxadurako sintoma batzuk agertzea, minarentzako hau erabili eta bestearentzako hau erabili. Nagusienak, igual beste sintoma 1000 agertu daitezke, ez? Badakigu medikuntzan espero ez daitezken gauza asko agertu daitezkela, baina nagusienak aipatuta gehatzen baldin badia, posibilidade nagusienen aurrean familia hori jantzita dago da, ez? Pilarren kasuan, etxeatzean nahiko ongi ondu zen, astenia handiakin zegoen, fase oso aurreratuan zegoen pertsona bat zen, baina ondo loin zuen, minik ez zuen izan etxeratzeakoa, eta jateko gutxi eta astenia handia zuen horren, botala egirik eta sabela handitxurik ez zuen, eta berriro buxadurakin astena izanan sintomaik ez den ikusten.
esan dugun bezala historiaren laburpen bat uzten dugu, oso importantea da idatzita uztea. Azkenean, etxeko hospitalizazioko zerbitzuak goizeko 8-tatik gabeko 8-tara kubritzen du, astelehenetik igandea, jaiegunetan eta bat, eta gaueko txanda emergentziak betetzen dute. Orduan, emergentzietako medikua agertzen danean, historia bat, evolutibo bat, hori dena pixkat edukitzea, zergatik handagon, hori dena pixkat edukitzea oso importantea da. Eta familiarentzat ere, kuadrotxo bat, zer agertzen bada, zer jarri, tratamenduak, letra larriz, eta batzutan ikusten baldin badugu irakurtzeko zailtasuna dituztela, inkluso koloreak erabili izan ditugu, badaude familiak laguntzeko prest, baina irakurtzeko justu dabiltzana, mina baldin badaka, gorria daukana, eta zakizte baldin badaka, urdina daukana. Eta erabiltzen da, eta funtzionatzen du. Harrigarria da ikustea nola etxeko andre bat, iturbin bat, edo elektrizista bat bihurtu daitekeen enfermero, mediko, auxiliar, sukaldari eta garbitzaile oso egun gutxitan, benetan borondatea baldin badu, bere senitartekoari etxean ondo egoten laguntzen. Gure kasuan, mina eta disnea posiblearentzako morfina utzi genduen, oaingoz ahoz ondo hartzen zuen, morfina utzi genduen, botalarria ekiditeko metoklopramida eta buxadura ekiditeko dexametasona erabili genuen. Sintoma eta sintoma posible zitzeiteaz gain, pazientearen familia nola dagoen ikustea oso garrantzitsua da. Emozionalki nola dauden, oso berri txarra eta oaindala gutxi jasotakoa zen, eta batzutan familia oaindikan xok egoera bat enen daiteke, eta horri begiratzea oso importantea da, ze xok egoeran dagoen familia batek ez du berdin reakzionatuko sintoma bat tratatzeko garaian eta gauza kontrolatzeko garaian. Jakin errazten diegu psikologoa dagoela, gure taldean mintza psikologoa dago, ez da Osakidetza pagatzen duen psikologo bat, ez hori txarrez, tamalez eta penagarria da bezala, entidade pribatu batek pagatzen du, baina badaukagu pazienteentzat eskatzen badute, familientzat eskatzen badute, eta guretzat behar izan ezkero. Eta guretzat behintzat oso valorazio positiboa du, holako pazienteak tratatuta psikologo bat hor tartean edukitzea, ez? Zalantza guztien aurrean eta edozein sintoma berrirekin eta beraiek ez badakite zer egin telefonoa erabiltzeo, hemen hitzaldian zehar bi aldiz aipatzen den, baina hila egunero aipatzen zaie. Beraiek seguru eman dute, seguridade hori pazienteari transmititzeko eta pazientearen sintomak ondo kontrolatuta egoteko. Beste fase batean sartzen gara. Pazientea hola egon da, batzutan egunak, bestetan orduak, bestetan hilabeteak, baina bere gaixotasunak aurrera egin ala, aho bidezko tratamentuekin kontrolatzea zaila egiten zaie. Batzuek asteniaren ondorioz tragatzea kostatzen hasten zaielako, eta Pilarren kasuan tragatu ondo tragatzen zuen, baina egunean 2, 3, 4 alditan morfina erabili bertzun, eta gaina morfinari gero eta gehiago kostatzen zitzaion efektua egitea eta mina kentzea. Behian jartzen duten bezala, beste kasu batzutan, pirulak ezin dituztelako tragatu. Holako kasuetan, hospitalizazioko karakteristika badan gauza bat erabiltzen dugu, azalpeko tratamentua, erderaz subkutaneo deitzen dana, eta honekin posibilidadea handiak ditugu. Azalpeko tratamentuak bena bat bezain azkarra da efektua egiten, hau dana familiari esplikatzen zaio, 5 minutu inguru tardatzen du efektua egiten, ez du bena manejatu behar familiako batek, azkenean sanitaria izan behar da bena bat manejatzeko, haizea sartu ezko enbolia bat provokatu daiteke bena batean, eta haize pixka bat sartu ezko azalpean ez da ezer gertatzen, mililitro bateko enfisema bat sortzen da, eta gorputzak berra sorbitzen dut, eta ez da gertatzen. Eta medikazio ezberdinak erabili daitezke azalpetikan sartuta. Hola egiten dut, besoetan jartzen dugulako normalean, familiarentzat aksesible izateko, edo petxualdian kamiseta pixka bat moitzearekin, edo tripan kamiseta pixka bat moitzearekin errex moitzeko. Insulina jartzen da leku antzekoak izaten dira. Hola jartzen da, azalaren azpian palomitatxo bat jartzen da, batzutan metalezkoa da, baina beste batzutan material hau silikonazkoa da. Eta hor tapoitxo hori kenduta, xiringa batzuk uzten dira, eta xiringa ezberdinak utzi daitezke sintoma ezberdinentzat. Eta hau dira zonak, gutxi gora bera. Berriz ere dana idatziz, oain kontan, aho bidez zer, azalpetik zer, aho bidez ja ezin badu ezer hartu, azalpetikan zer, ze sintomatarako zer, eta dana letra larriz, letra handiz, eta garbi esplikatuta utzi aurrean, galderarik ote duten, eta beti familia seguru eta gauza garbi dituela esplikatuta. Jeringak ikusten dituztenean, familia asko ikeratu egiten dira. Ez dugu inoiz horratz ikusten, tapoi horretan jeringak enkajatzen du
orratza gabe, baina batzutan horrek larritu egiten du familia eta esplikatu behar zaie, bere familiarrakatik alde egun hoberen egiten egiala eta pastilla bat behar balu pastilla emango lioketela, baina orain ezin ditula pastillak hartu eta pentsa dezatela bere sintomak kontrolatzea bakarrik egin nahi degula. Eta bueno, normalian sueroarekin probak egiten laguntzen diegu, bildurra galdu dezaten, eta lehen esan bezala, hontan aditua eztan pertsona batek, benetan lagundu nahi baldin badu eta bukaera duin baten emateko konbentzituta baldin badago, harrigarria da nola ikasten duten 80 urteko emakumeak eta oso jende gazteak eta une hauetan edo beste batzutan bakoitzari galderak sortzen zaizkionean, baina bueno, galdera behar ekarri nahi izan ditut oso amankomuna dialako eta pixkat danoi mohitzen dizkigutelako gauza hauek eta norbaitek etxeko hospitalizazioan lan egiten degula jakiten dunean galdetzen digutelako eta gauza hauek oso maiz agertzen da gauza bat, ikusten dutenean deklibe hori hobetuko da, okertzen ari naiz. Nik horako galdera hauen aurrian hil egingo naiz, hil egingo alda. Nik uste karentzia handi bat dagoela medikuntzan olako galderen aurrean erantzuteko, berri txarrak emateko, eta nik uste denborarekin gutxina ikasten nahi gehala, ez? Nik olakotan paralelismo hau erabiltzea gustatzen zait, egiari ate bat iriki behar diogu, baina pazientearen egoerari leiho bat utzi bat zaio. Alegia, paziente batzuk zuzenean dikoaz egiaren bila, eta esaten hastezea, bueno, ez di joa ondo. Ez, ni badakiti lehingo naizela, nahi txorak iririk ez izan. Bale, errespetatu beharra dago. Baina batzutan esaten diozu, hombre, hau ez di joa ondo, horietikan altxa ezin duen pertsona bati. Eta esaten dizu, ni urrengo astean hobeto egongo naiz. Bale. Pertsona bakoitzari utzi behar zaio bere ritmoa ematen. Guk ezin dugu gezurrik esan, baina pazientea matxakatzeak eta krudela izateak ez du ezer konpontzen, ez dio ezertan laguntzen eta gaina bakoitza faseak aldatzen ditu berak alduenean eta ez du nahi degunean. Orduan, hobetuko naiz edo okertzen ari naiz galderaren aurrean, nik esango nioke hau ez di joa ondo. Gehiago jakin nahi baldin badu, hau ez di joa ondo, nola ez di joa ondo, zer gertatzen ari da? Gaixotasunak aurrera egin du. Beti usten dugu posibilitate bat. Aurrera egin du, baina ni ondo jarriko naiz. Bale. Igual ikusten du gero eta okerrago dagoela, baina hori sinistu nahi baldin badu, utziko diogu. Beste gauza bada familia, baina pazienteari bere fasetan egoten utzi behar zaio, laguntza nahi badu, lagunduko diogu, baina beti utzi behar zaio posibilitate hori. Hil egingo naiz galderaren aurrian, danok dakigu 3-4 urtezkeo jaio eta hilko gehala, orduan, favorez ez okurritu danok hilko geha erantzun hori. Udela, txoroa eta alperrikakoa da. Olako egoera batean galdetzen nahi zaizu, bilar hilko naiz edo hurrengo astean hilko naiz. Orduan, olako galdera baten herrian, lehenengo errespetua, eta gero, gure esperientzian, oso eguneko altu batean hil egingo naiz galdera horren atzean beste galdera batzu daude. Orduan, horri bilatzen saiatzen geha. Hil egingo naiz gure esperientzian gehienetan izaten da sufrimentuari beldur bat, eta batzutan lotu gabeko gauza batzuk lotu nahia. Nerea nahia ez dakit nun bizi dana, azkenengo 10 urtetan berekin haserre egondu naiz eta berekin hitz egin nahi nuke. Nik pazientea bera galdetzen badit, normalean galdetzen dio zergatik galdetzen diazu hori. Eta normalean egoten da beste galdera bat, garrantzitsua gaina. Ze badaki hilko dala, eta nik badakit hilko naizela, baina ez da hori galdera. Familia galdetzen badin badu, normalean bai galdetzen nahi da, epe motx batian izango dan edo ez. Ez da krudela izatea kontua, baina bai realistagoak izan behar dugula, eta esan behar dugu, gauza horrela egiten nahi dela, batzutan epeengatik galdetu diezagiteke, baizta ere gauza berdinengatik, ez? Gauza batzuk lotzeko eta hala, ez? Baina, bueno, saiatu gogoratzen atea eta leihoarenekin, ez? Egia bai esan, baina utzi pazienteari nahi duen fasean egoten, ez? Hemen egon daiteke ere, isiltasun konspirazioarena edo familiak pazienteari ez esan nahi izanaren, ez? Gehienetan familiak gu baino asko hobeto ezagutzen du pazienteak, gehienetan beti ez esateagatik. Eta esaten badigu ez duela jakin nahi eta oso pertsona beldurtia dela eta horrekin potxe egingo dula, gehienetan egia izango da. Baina familiari garbi utzi behar diogu, pazienteak galdetzen badigu, gu paziente horren medikoa gehala, ez familiarena. Eta galdera oso garrantzitsua diala, bere bizitzako momentu garrantzitsuenetako batian, eta bera galdetzen badigu, ez dakagula eskubiderik ez esplikatzeko. Familia horren beldurra eta isiltasun konspirazio hori haustekotan, nire gustatzen zait esplikatzea, nik ez diot egia gordina botako, baino galdetzen badit,
pixka bat esplikatuko diot, gehiago galdetzen badit, gehiago esplikatuko diot, eta hola berak nahi duen arte, atez-ate egiten jungo gara, edo bestela erabiltzen dut urarena, esaten diet, nik ez diot urtragoa guztia emango, ur pixkat emango diet, gehiago galdetzen badiate, beste pixka bat, eta dana tragatu nahi badu, eta paziente hori bezala badima da ez ni badakit hilko naizela, netxorak egitezetan, raka, benga gana barrura, baina hori berak aukeratu dezala eta ez guk. Eta ez da ere familia, pazientea badima dago galdetu nahian, nahi, hemen lanean amakiten demoran, behin gertatu zait, ikustea pazienteak nahi dula jakin eta familia idala blokeatzen, eta hau ez lortzea azkenian drama bat izan daiteke. Haserretzen da pazientea gurekin, haserretzen da pazientea familiarekin, eta azken duin bat emateko nahiarekin desastre bat lortzen dugu, pertsona hori oso gaizki jutea lortzen dugu, eta gure helburua da aldan ondoen jutea. Bueno, esaten nahi nintzen, orokorrean sufrimenduari buruzko galderak dira, heriotzari buruzko galderak. Une hauetan eta bestetan, bueno, esan dizuet, oso garrantzitsua dela familiari begiratzea, ber zen gauzai dian, aber gai dian, aber ez da inor blokeatzen ari, ondoen dagoen eta zentratuen dagoen familiako hori garrantzi gehien emateko ze horren lagunduko du gehien, ez? Gauzak ulertzen nahi dian eta behar bezala laguntzen nahi dian. Gehienetan gauzak esplikatzen junge bagea eta familia implikatuta baldin badago, ez dugu bereziko arazorik eukitzen. Garrantzitsua da ere familiari errefortzu positiboak ematea, ez? Konturatzea ezu, lehenengo gunean bedaze bildurra emantzizun jeringak eta bain egunean bideo hiru alditan bedaze ondo kentzen aizean bere mina. Pazientea lasai baldin badago zure kulpagatik da, gu hemen ordu bete egoten geha eta gainontzeko 23ak zu zaude. Ez? Indarra hartu dezatela eta ikusi dezatela paziente hori lasai dagoela bereingatik eta gaina egia da, ez? Azkenean goxo baldin badago da bere etxean, bere ohean, bere usaiekin, bere gauzekin dagoelako, bere familiakin eta ez mediku batekin. Ez azkenean medikue gauza batzutan lasaitasuna eman dezakegu, baina beste gauza batzutan oso ambiente hotzak sortzen ditugu, ez? Bueno, familia hau, eredu bat zen gauza askotan eta oso garbi zituzten gauzak, zalantza zituzten gauzak galdetzen zituzten edo etxean, edo beste momentu batean pazientearen aurrean hitz egin nahi ez bazuten telefonoz, eta momentu oro oso implikatu egon zian eta pazientea oso lasai eduki zuten. Beste fase batera pasa ginen, asteniak gehitzen danean eta esfortzu minimotako ere disnea agertzen danean, ez? Sintomak tratatu arren, astenia gehitzen juten da, holako paziente gehienetan, eta bisitaldi hutsekin, nekatuta egotea, nekatuta zegoen pazientea, eta horrengo egunetan esna egote hutsakin ere nekatuta zegoen, ez? Atxeden aldearekin hobetze ez den eta disnea agertzen da, edo hobetzeko denbora asko tardatzen duen disnea bat, eta holakotan, leheno azalpeko tratamentu erabiltzen ari baginen, hauek batzuk ezagutuko dituzue, azalpeko etengabeko tratamentuak dira, infusorea deitzen dana, azkenean leheno xiringekin ari ginena, aparatu honek egiten duna, 24 orduz konstante, dosi bat askatzen jun, azalpera ere bai. Beharren arabera medikazioaren kalkulo bat egiten dugu, ze hartzen ari zen edo ze pentsatzen dugun behar dugula, gainontzeko guztia anpollak ez diana sueruarekin betetzen da, jeringa hau hemen sartzen da, barruan honek globo antzeko bat du, eta gero filtro bat eta fluxu kontroladore bat, eta konstante medikazioa askatzen juten da. Konstante izate horrek egiten du sintomak kontrolatu xeagoak egotea. Momentu batean mina, disnea, botalarria edo beste zerbait baldin badago, hemen roskatik askatzen da, prest dazkagun jeringa horiek, lehendi dazkagun jeringa horiek hor entxufatzen dira, medikazioa jartzen da, eta berriro infusoreali lanean uzten zaio. Ez du grabedade bidezkun behar, ez da inondik zintzilik egon behar, txiki-txikia da, almohadaren azpian daiteke, pazientearen pijamaren poltsikoan, eta oso praktikoa da. Beste bat. Hemen agertzen zaizkitzue, ez dut ezer teknikoa egin nahi izan, medikazioak eta liburutan agertzen dira, eta gehiago zan zentratzea pixkaz pazienteari eta familiari ze esplikatzen zaion, ze galdera sortzen zazkigun, eta bakarrik aipamen bat, butileskopolamina sartu daiteke, dexametasona erabili daiteke, azalaztia, aloperidola sartu daiteke, levomepramazina, metoklopramida, midazolan eta morfina. Hau edana gainea, nahastu egin daitezke beraien artean, infusorean jun daiteke midazolana, morfina eta metoklopramida adibidez, behar izanen arabera, ez? Nahastu ezin daiteke bakarra, dexametasona da, prezipitatu egiten dulako eta beste guztia izorratu egiten dulako. Egunetik egunea paziente honen egoeran arabera sintoma ezberdinak agertzen dira eta
infusore hortan dagoen dosia eta kantitateak doitzen juten dira bere beharren arabera lasai egoteko. Azken egunetako fasean, kontzientzi maila asko jaisten da, hurrengo egunetan antsietate gertakari batzuk eta agertzen dira, eta midazolana gehitu genion paziente honi. Eta hau da beste galdera potente bat, ez? Hau da sedazioa. Sedazioarekin da hor bildur, tabu, antzeko bat, eta, bueno, gu beti esplikatzen saiatzen gara, sedazioa ez dela helburu bat bere baitan, ez? Sedazioa pazientea lo edukitzea da, azken finean, baina guk ez dugu inor sedatzen. Egunero sedatzen dugu, baina gure helburua ez da inoiz inor sedatzea, baizik sintomak beste erabatea kontrolatu ezin dianean, pazientea esna eta gaizki edo lo eta ondo lortzea bakarrik baldin badago, balantza horren aurrean ikustez famili guztiek eta illa danok aukeratuko genikela lo eta lasai egotea, ez? Azkenean gu jungean morfina erabiltzen, midazona erabiltzen, beste medikazio batzuk, eta medikazio horrekin paziente bat egon daiteke lasai, baino ez nahi. Baina ez baldin badago lortzen lasai eta esna egotea, eta medikazio horrekin azkenean pazientea esna dagoen momentu bakar horietan gaizki baldin badago, nik uste ez dela ez da etikoa ere paziente hori esna edukitzea, ez? Guk ez dugu inor, sedatuko dugu, bai, paziente ondo dago, bai, niri berdin zait, esna dagoen edo lo dagoen, ni paziente horren sintoma kontrolatu nahi ditut, lasai eta goxe egon dadin. Paziente ez dago lasai, medikazioa gehituko diot, ez baldin magea gai, paziente hori esna eta lasai egon dadin, nik uste egin behar dana dela paziente hori lo egotea. Gainera gauden fasean eta gauden momentuan handikan arrazoi gehiagoki. Hemen zalantzabek ere askotan sortzen dira, hola oso zaila da jatea, hola oso zaila da edatea, ez alda hilko ez jateagatik. Familiak badaki azken fasean dagoen paziente badala, eta badakite ez dela hori, ez? Baina pixka errefortzatu egiten zaie, badakizue ez dela janari falta edo edari falta akatuko duena, gaixotasun madarikatu da hilko duena, baina esna egote horrekin ez genuen lasai eukitzen, lasai egon zaitezte, bere beharrak zero dira, oian egonda ez daka kaloria beharrik. Holako esaldiak erabiltzen ditugu ikusi dezaten ez zegoela posibilidadenik, ez? Eta kontzientzi maila hain bajuarekin jaten eta edaten ere aspirazioak egin daitezkela eta oso beretzako sufrimentu bat izan daitekeela jatea plazer bat izan beharrean, ez? Eta, galdera hori askotan agertzen da, honek ez aldu heriotza askartuko. Galdera horren aurrean esaten diegu sedazioarekin bezala, ez? Pazientea ondo badaiteke, nik ez dut ezer askartuko, bai, balantzan jartzen baldin badegu, medikazio horrek sintoma kontrolatu ditzala, eta agian pixka bat aurreratu dezala heriotz hori, edo ezerrez jarri eta pazientea egon dadila sufritzen egun bat gehiago, nik uste danok aukeratuko dugula gauza berdina gure senitarteko bat. Hau gainea, hau legala da, bestela legalidadearekin eta hor burrukan ibiltzen geha sedazioekin eta bar, baina horrez dago arazorik, eta batez ere etikoki ez dago modurik, hor presidente bat horre esna erbitzeko, ez? Galdera honen aurrian, dagoeneko ez dago ezer egiterik, niri gustatzen zait humore beltz pixka bat erabiltzea, oso ohituta gaude oso intervenzionistak izaten medikuak eta tratamentuak, kimioterapiak azken egunera arte eta gero azken egunean sedazio bat eta norbait mediku batzuk irakurri dugu sedatuta dagoen paziente bat esku bat behar dula onduan eta hau aurkitu nuen eta pazientea tratatu azkenean esku bat behar du bat, etorri bidea esku bat, ez? Nik uste etxeak lortzen duna nolabaite eta diferentzia handiena ospital batekin dela justo eskua oso ezberdina izatea, ez? Justo maite duen pertsonaren eskua ondoan edukitzea, pertsona honek ondoan beste esku bat edukitzea, txandak egin alizatera, pertsona hau pixka bat aizea hartzea jun alizatea eta beste esku lagun bat hor gehatzea. Igual, gaixotasuna sendatzeko ezingo da gauza handirik egin, baina erantzuna da beti dago zeregina. Eta gainera fase hauetan oso garrantzitsua. Egoera hauetan, azken fase honetan lehenengo gauez eta gero egunez apnea jasaten hasten da, agonia fase batean sartu ginen, medikazioa doitzen jun ginen, baina azkenean, apnea gero eta luzagoak eginda, egunero sintomen arabera, senitarteko jarri behar izan ikusten erreskateko medikazioa kontutan hartuta, medikazioa doitu genuen, eta gutxina, maite zuen inguratuta goxo hitzen bere baina. Azkenengo deia, egin zigun senarrak, bukatu da esan ez, eta gure galdera normalian izaten da lasai egon alda. Ondo hil daiteke, eta gure galdera izaten da, ondo egon alda.
gure helburua izatea, gure helburua izan da bai erantzutea, ez? Badakigu ezin degula sendatu gaixotasun hori, baina aldan ondoen egin dezagun eta dano lasaiatu gaitezen. Bai, erantzun zigun kasu honetan, kasu ideala izan zelako, eta bueno, lana ondo egiten badugu, gehienetan lortzen dalako goxo xamara izatea. Etxeagoaz, bisita bat egiten dugu, ziurtagiri aiteaz aparte familiak inoten gara, eta beste refortzu positibo bat ematen diegu, esan ez, paziente hau lasaion baldin bada esan diazun bezala, gehien bat zuengatik izan du da, eta gaina egia da, eta doluan horiek pila bat laguntzen die, aktibo izateak, beraiek lagundu izanak, bere nahiak betetzen, eta horrek asko laguntzen du gerora. Eta, bueno, badakigu hitz hauek ez dutela minik samintzen, baina badakigu hori, azken fasean aktibo izan diana, gero hobeto egoten diala, badakitelako inbertzuten egin duten. Azken apunte bezala, eta denbora jama desbarkatu, Daniel J. Royek, mediku amerikar batek duintasunez hiltzea zer dan definitzen duen puntuak ekarriko dizkitzuet, saiatzen gehalako honetara aldana hurbiltzen, ez? Hiltzorian dagoenari bizitza biologikozko ordu batzuk emateko martxan jarritako teknologia baten iskanbila frenetikoa gabe hiltzea, uste dugu dela. Hiltzorian dagoenaren energia eta kontzientzia guztia monopolizatzen duen minan kerrik gabe hiltzea. Gizaki batentzat duina den eta bere ordurik ederrena bizitzeko aproposa izan daiteken inguru batean hiltzea, berak aukeratzen duena. Gertuko pertsonekin giza harreman xume eta aberasgarri bat edukiaz. As moriendi zail hori egiteko gai denaren ekintza kontziente bat bezala hiltzea. Begiak zabalik, adoretsu, aurpegia emanez eta datorrena onartu hiltzea. Espiritu iriki batekin, bizitzak iriki dituen galdera asko erantzunik gabe geratzen diala onartu hiltzea. Bihotza zabalik hiltzea, alegia bizirik geratzen direnen ongizateagatik arduratuta. Hau ideala irudituko zaizue, baino nahiko maiz ikusten den gauza bada, pertsona kontziente danean bere gaixotasuna aurrera egiten nahi dela, eta bere gauzak eta bere nahiak lotuta uzten dituenean. Hori izan dena eta mila esker. Leheno esan duan bezala, galderak bukaeran zentratuko ditugu hirurentzako eta bigarren hitzaldiak hasiko gara. Ekarri zait Iñaki kontua, berak hemen erretikan emango dugu hitzaldia eta Iñaki gola izela aurrera. Egun hon. Zorionak Iñaki oso izaldeko eta Iñigo. Nere gaia da landuko deten gaia nola hil nahi duzu hiltzen ikastea izenekoa da. Bost atal dauzke, agian lau bakarrik. Sarrerako hitzak. Badakigu heriotza prozesu kulturala dela, eta beraz aldaketa historiko eta kulturalak eragiten diotela. Hori horrela, komeni da gogora ekartzea ikas litekeela hiltzen. Egun hemen ez garela lehen beste nonbait bezala hiltzen, eta areago, egun hemen ere ezberdin bitzen gerala, norbanakoak izan ditzaketen oinarri sozial, politiko, kultural, religioso eta ekonomikoen gora beheran. Gizarteko aldaketen erakusgarri bi eredu ditugu egun. Tradizionala bata eta biografikoa bestea. Eredu tradizionalak adostasun itxura batean erabatekoa du oinarri hiltzeko prozesuari dagokionez. 1960ko hamarkadartek hasi eredu bakarra izan den horrek kristau tradizioaren eragina du funtsean. Ona bere ezaugarri nagusienak. Kristau pentsamoldearen hegemonia eta ondorioz erlijio katolikoak heriotzaren gain sortzen duen beldurra, infernua adibidez. Eta horrekin bat, gure bizitzaren jabe ez garela sinistu araztea. Hiltzeko eredu biografikoak berriz,
hiltzearen eta heriotzaren inguruko beste pertzepzio bat du berekin. Hiltzea ez da soilik heriotzarekin lotura duen ekintza bat. Gertatzen dena da, bizia bere azken faseetan, prozesu konplexu bat dela eta gaixotasuna, mendekotasuna eta heriotzaren ekintza bera, bizitzaren zati garrantzitsuak direla, alegia hiltzeko prozesua. Ondorioz, aldi hori bizi izateko, hiltzen ikasteko, eta hiltzeko hainbat modaren artean aukera egiteko, nola hil nahi duzu, da galdera, pertsona batzuek gaixotasuna edo mendekotasunaldia iritsi aurretik personalizazio maila handiagoak hartzen dituzte beren gain. Horretarako, hiltzeko prozesua autonomoago eta independienteago bizitzeko moduan hausnartzen hasten dira. Biziaren kalitatearen edo kalitateko heriotzaren inguruan, biziaren zentzuaren inguruan, hiltzeko prozesuak behestengan duen eraginean, batez ere emakumeengan, medikuntzaren eragin teknologikoan, bioetikaren postulatuetan, eta bar. Eta horregatik, eredu biografikoa demokratikoagotzat jotzen dudalako, lan saionen helburuetako bat, eztabaida piztea eta aldaketa soziala eragitea da. Gaixotasuna eta mendekotasuna, hiltzea prozesu bat dela, epe honetan. Gaixotasunari eta mendekotasunari gehien eragiten dion kontuetako bat, biztanlearen zahartzea da. Azken 25 urtetan, 6 urte igo da adineko pertsonen bizi itxaropena. Datorrek, biziari begira erakargarria bada ere, baditu era berean bere arazoak. Ikuspegi publikotik, kostuen handitzeak aintzat hartu beharko lirateke. Nire ustez, zerbitzuen kostuak bultzatzen ari direlako jada etika berriak eraikitzen. Ikuspegi individualago batetik guztia ez da abantaila. Pertsona asko zahartzaroa baldintza egokietan bizi badute ere, beste batzuek zahardadearen eta mendekotasunaren zama handian ositzen dute. Eta eguneroko pentsamenduen lehentasuna aztertzean, edadeko jendearentzat heriotza ez da Duranen arabera, Maria Angeles Duran, kertzaile famatu bat, ez da kezka nagusietako bat. Aurretik daude bakardadea, gaixotasuna, mendekotasuna, balio ez izatearen sensazioa, oroimena galtzea, zer eginik eza edo oinazea, eta azkenik heriotza. Horren guztiaren arabera, uste izatekoa da, piztutako eztabaida hori sakontzea komeni dela. Pertsona asko auzitan jartzen bai dute, bizia, zientzia medikoak ahalbidetzen duen mugaraino luzatzeko eskubidea eta onuragarritasuna. Horregatik, erabaki pertsonalak hartu nahi dituzte beraien hiltzeko prozesuan. Biziaren kontrol eta kudeaketarako erantzunkizun handiagoa norbere gain hartzeko testu inguru horretan, egoera berri bat sortzen da. Pertsona batzuk, gutxieneko baldintza batzuk, ezartzen bai dizkiote beren bizi kalitateari. Eta baldintza hori ez behetik, ez dute bizi nahi. Egindako landalanean, oraindik ere gizarte atseginerako baldintzetan zeuden emakume batzuei, baldintza horiek beren ustez zeintzuk liratekeen galdetu diet. Gutxieneko baldintza horietan sakondu ahala, zera esan zidaten behin eta berriz. Oinazea aipatu diate gainditu ezinezko lehen muga. Behar bada, zainketa lanean aritzeak utzitako oroitzapen tristeek eraginda, ez lukete bere alaben zaintzapean egon nahi. Autonomoak ez balira, nola baiteko laguntza gogora bera beren etxean bizitzeko gaitasunik ez balute,
hiltzen laguntzea nahiko lukete. Areago, dodotisa erabili beharra bera, behar adinako arrazoia lirateke bizitzeko nahia alde batera usteko. Plantamendu hori baliteke, muturreko samarra izatea, azken hau, batez ere, noski. Orokortzeko aproposa ez izatea. Izan ere, biziaren zentzuari eusten bazaio, alegia, dodotisa erabiliarren pertsonak asetzen duen bizitza egiten badu, oztopoa gainditu gaiteke. Honekin lotuta, Dostoievskik berak dioenez, existentziaren sekretua ez da bizitza hutsa. Zertarako bizi jakitea baizik. Hiltzeko prozesuaren eredu biografikoaren aldeko pertsonak honela jokatzen dute. Lehentasuna ematen diote oinazari aurre egiteari. Jarrera individualagoa erakusten dute eta sentimento erlijiosoak eragin txikigoa du haiengan eta batzuetan batere ez. Erabaki estrategiko eta ekonomikoak hartzen dituzte. Non bizi, nola egokitu etxea mendekotasun aldirako, non eta nola bizitzeko era berria planifikatu. Bestenganako mendekotasunaren eragina ahalik eta txikiena egitea dute helburu. Lehen etxi egiten dute exigitu baino, etxean zainduak izatea. Eta egoitzara sartzearen aldeko dira, zainketak zaintzaileentzat, batez ere, emakumeak gehienetan, gehiegizkoak badira. Elkarrizketara aldeko jarrera dute sistema medikoarekin. Kasu askotan tratamendu edo erabaki medikoak mugatzeko. Eta besteren artean baita bizi testamentua egitea. Hiltzearen atarikoa eta heriotza bera. Ikuspegi laiko zibil batetik gehienetan badago joera bat egun ondo hiltzeko edo kalitateko heriotzaren ideiaren inguruan. Landalanean ikus daitekenez, elkarrizketatuak nahiko bat datoz berentzat nahi luketeen kalitateko heriotza azaltzean. Oinazirik gabe berriz. Konturatu gabe, lotan. Baina hontan, aukera honetan, eztabaida handia dago zeren eta asko ez duten mundu honetatik agurtu gabe joan nahi. Orduan, oean sartu lotan eta ez esnatze horrek, eztabaida sortzen du. Nire ustez, erdiak bai, beste erdiak ez. Azkar, baina ez istripuz. Familia edo lagun minen alboan. Adinean aurreraturik, etxean. Besteak zamatu gabe, inor izorratu, inor ondoratu gabe. Landalanean ere, nabari daiteke heriotzaren kalitate gabezia hori. Pertsona askok esaten bai dute, beren gertuko zenitartekoak behar baino geroago hil direla. Zentsuri gabeko sufrikariopean. Baita batzuetan, urte askoren ostean ere. Miren Josebe, elkarrizketatuko bat, ala dio, bere amaren heriotza gogoratuz. Azken 10 egunetan edo, gauero gelditzen gineraren ondoan, egun guztian han, gau eta egun, ez ginen mugitzen. Batzuetan, egiten zuen, akabo, ukitu egiten genuen, hilotzegoan jakiteko, une estuak ziren, oso, azken minutuaren zain, bukaeraren zain. Kalitateko heriotzaren estandarrak bermatzea ordea ez dirudi gauza erresa denik. Ez behintzat, heriotzari gaixoaldi amaierako prozesu natural izaten usten badiogu. Ona, Servinu lanek, idazle famatu bat, ematen digun lekukotza Andre batek bere amaren heriotzaren inguruan dioena da. Gure ama asko sufrituta hiltzen, eta medikuak denetik egiten ahalegindu baziren ere, ezin izan zioten sufrikarioa baretu. Ez zuen espero nuen azken lasairik izan. Espirituala izango zelakoan nengoen, bere bizitzaz hitz egingo genuela, bion bizitzez, baina etzen ala gertatu. Oinazea
handiegia zen, demeror gehiegi, etzen duintasunik izan gure amaren heriotzan. Goikoa bezalako adibidetatik baina ez dugu ondorioztatu behar heriotzaren kalitatean eragiterik ez daukagunik, hiltzen ikas ez dezakegunik. Izan ere badira gutxienez bi arrazoi hiltzeko une hori aldatu edo hobetu dezaketenak. Alde batetik, sendagai aringarrien aurrerapena itzelak. Hala ere, kontuan izan Nafarroko legedia oso bestelakoa dela, nire ustez. Bestetik, eta arrazoi partikularrago eta pertsonalago modura eta garrantzitsuagoa ere bai, bizitza ulertzeko moduan, gertatutako gizarte aldaketen eragina. Oso importantea. Labur bilduz, ondo legoke marka irabururen esapide hau errealitate bihurtzen ikastea. Hil nazaten utzi gabe, hil nahi dut. Eutanasia. Nire ustez, eutanasia definitzeko eta interpretatzeko arrazoi nagusietako bat, hiltzeko eskubidea errespetatzea edo ez errespetatzea da. Berriz zangot hori, Nire ustez, eutanasia definitzeko eta interpretatzeko arrazoi nagusietako bat, hiltzeko eskubidea errespetatzea edo ez errespetatzea da. Hori iruditzen zaidala, eztabaidaren oinarria. Egun bi joera nabari dira. Batak dio, egoera jakin baten ondorioz, diabeti fase terminaleko gaixoak. Asko sufritzen denean, zilegi dela hiltzeko eskubidea. Literatura espezializatuan eta legedian, duintasunez hiltzeko eskubidea esaten zaioia da kasu horri. Bigarren joerak berriz, baztertu egiten du gaixotasun terminalaren baldintza eta sufrimendu fisikoaz harago joan da, pertsonak berak hala nahi duenean hiltzeko eskubidea izan behar duela defendatzen du, bigarren egoera horrek. Honela, hiltzeko eskubidearen HE edo duintasunez hiltzeko eskubidearen DHE aitortzaren oinarrian sortzen da eutanasia kontzeptuaren inguruko lehen sailkapena. Horrexegatik, HE-ren eutanasia deituko diet hiltzeko eskubidearen onarpenetik eratortzen diren jokabide edo praktikei. Eta DHE-ren duintasunez hiltzeko eskubidea onartzaren ondoriozko jokabideei. Modu horretan zailkatuta, arrazoizkoa dirudi uste izateak suizidio anomikoek edo areago suizidio lagunduek gaixoa fase terminalean ezegonik ere badutela lekurik HE hiltzeko eskubidere eutanasia izendatu dugun multzo horretan. Beren burua hiltzea erabakitzen dutenen ustezko heriotza eskubideari dagokionez, Mercedesek, zainketa aringarrien unitate batean lan egiten du medikuak, suizidari etzaiola laguntzarik eman behar uste du. Medikuera Mercedes da arinketa zerbitzu baten lan egiten du. Beak hala dio, kontziente bazara, orientaturik bazaude eta hil nahi baduzu, nahi duzuna egin dezakezu. Ez nago, inolaz ere ez nago ados. Beraz, Mercedesek bezala pentsatzen dutenek ez dute HE-ren hiltzeko eskubideren eutanasia inondik inora onartzen. Ez bai dute ulertu nahi, kasu batzuetan bizitzeko irrika sotilago ageri dela eta bere mugak ez direla bereziki gardenak. Gerta daiteke izan ere, patologia klinikorik nozitzen ez dutenek ere, hiltzeko beldurrik gabeko egoerara iristea eta bizi izatea zama edo buru hauste bihurtzea. Aniztasunaren adibide, beste pertsona batzuek areagotu egiten dituzte hiltzeko laguntza jasotzeko egoera edo zirkustantzia eta onartu egiten dute
HEren eutanasia, hiltzeko eskubideren eutanasia. Iritzi horretakoa da Enrique, erretiratu berria, osasun honekoa eta bizitzeko ilusioa daukana. Hiltzen lagun zaitzaten ez duzula zertan fase terminaleko gaixo izan behar pentsatzen du. Eta honela dio, zure bizitza jasan ezin dezakezun degradazio mailara iritsi bada. Jada zure bizitza ez dela duina iruditzen bazaizu. Zertarako, galdetzen du. Elkarrizketatu ditudan pertsonen izanetan, baita kaleko eztabaidan ere, argi geratzen da nahasmen handia dagoela hiltzeko eskubidea eta duintasunez hiltzeko eskubidea. Eskubidea terminoi ematen zaio adierari. Eta eskubideari dagokionez, eta hortik eutanasia definitzeko arazoa, zailtasuna. Eutanasia hitza duintasunez hiltzeko eskubideari lotuta, DHE, zentzu zabalean erabiltzen da, eta oro har beste bi teknika ezberdin hartzen ditu bere baitan. Sedazioa eta suizidioa lagundua. Beti ere, naiz, gaixotasun terminalaren testu inguruan noski. Gaixotasun terminalaren ingurumaria horretan, hirurak ere, eutanasia lagundutako suizidioa eta sedazioa, kategoria berekozat jo daitezke, nire ustez. Zeren DHEren zailkapenekoak helburu bera eskaintzen dute, sufrimendua arintzea, baita motivazioa bera ere, errukiz jokatzea, hainbat teknika baliatuta. Arrutantzean planteatuta, eutanasiaren eta sedazioaren arteko aldea, injektatu beharreko kotelaren dosifikazioan baino ez dago. Injektatutako kantitatea handia bada, heriotza minutu gutxitan gertatuko da. Eta eutanasia izena jarriko zaio. Dosia txikiagoa denean, ordu batzuetan etorriko da heriotza. Normalean, 12 ordutan, hori baita kasua, hori baita kausa, efektu, erlaziorik ez dela, egon ondorioztatzeko jurisprudentziak ezartzen duen muga eta sedazioa deituko zaio. Eutanasiaren eta suizidio lagunduaren arteko kontrastea planteatuta, gaixotasun terminalaren kasuan beti ere, argi ikus daiteke ezberdintasuna zera dela. Gaixoak berak, heriotza eragingo dion pilula hartzen badu, naiz hirugarren batek lortu, eskuratu edo hartzen lagundu, suizidio lagundua izango da. Gaixoak, aitzitik, sendagaia ahoraino eraman dietzaioten behar badu. Eutanasia kasu batean aurrean gaude. Ez dut ondo esan. Gaixoak, aitzirik, sendagaia ahoraino eraman ditzaioten behar badu, eutanasia kasu baten aurrean gaude. Ezberdintasun horiek nire ustez ez dute alde edo diferentzia etiko edo moral handirik berekin, inondik ere. Eutanasia, suizidio lagundua eta sedazioa ezberdintzen adegintzen alderdi fenomenologikoak soilik hartzen dira kontuak. Eta alderdi horiek ez dira garrantzitsuenak. Suizidioak, eutanasiak edo sedazioak egoera jakin batzuetan, sufrimendua, prozesu terminala edo ekintzarako borondatea, emaitza bera ekartzen dute. Eta ez dago inolako ezberdintasun moralik beren artean. Izan ere, hiru praktika horien helburua bat bakarra da eta erruki sentimenduan oinarritzen da. Horrek guztiak Mendezen ustez, egile famatu bat, Victor Mendez, eutanasia kategoriak ez du kokaleku egokirik auzi horren inguruko eztabaidan. Besteren artean, bi araubide juridikoak, bai aginte religiosoak galazitako jokabide edo praktika delako. Hori dela, eztabaida bultzatu eta hiltzeko prozesuan jokabideak eraikitzen ahalegintzeko, baita hiltzen ikasteko,
komeni da eutanasia kategoria nolabait ere eguneroko egoeretan kokatzen laguntzen diguten lau balizkoren bitartez eztabaidatzea. Egunerokotasunean gertatzen den bezala. Eta lau balizkoak, nik lau jartzen ditut. Zer egin gaixoak hiltzeko borondatea adieraztean. Gaixoak, letra etzandakin, idatzita dago. Zer egin gaixoak hiltzeko borondatea adieraztean. Zer egin gaixotasuna oso aurreratua eta gaixoa hil edo biziko egoeran badago. Zer egin pertsona ez dut gaixorik esaten, zer egin pertsona asko sufritzen ari denean, abakorazuetan. Eta zer egin pertsona batek hiltzeko nahia agertzen duenean. Nola ez daukagun, denbora gehiago, nahi baizute, utziko ditugu, lau balizko hauen, eztabaidak edo galderak edo badaude. Eskerrik asko. Eskerrik asko Iñaki, itzaliekin hasi aurretik, horre ongea danok esaten denbora ze ajustatuak ibiliko ginen, mila esker laguntzagatik. Pentsatzen egeo galderetan da, aukera gongo dela, sakonago aztertzeko puntu hauek. Eta, bukatzeko, Iñaki Peñak eta Perzigu heriotzari buruz eta doluari buruz egin duen dokumentala. Egia zen, heriotzari buruzko bloke hau, mahai inguru hau, beraren gatikan sortu zen. Berak, handela hilabete batzuk esan zigun nola dokumentala prestatzen ari zen, eta gustatuko litzaiokeela Donostiko biltza honetara ekartzea. Oraindik ere hor genbiltzan gaiak erabakitzen eta pixkat akuilua izan zen heriotzari buruzko mahainguru bat antolatzeko. Geroztikan guk uste genduen hemen izango zela eukiko gendula aurkezpenaren primizia, baina lehenago bukatu zuen eta aurkezpen batzuk egin ditu hortik eta badakigu lehenetan jende oso gustora gelditu da. Orduan, aurrera zarreratxo bat egiteko dana pizkan nola sortu den dokumental hau eta gero danok ikusiko dugu eta bukaeran galdera pasatzen. Egunon, mahaingurua da heriotzari buruzkoa, baina liburuan ikusi duzuen moduan aurki hutzak ez da heriotzari buruzko lan bat, ez da gehiago bizitzari buruzkoa. Azken finen, gelditzen garen hori begira, egiten dago, ze dolua da, bizitza honetan gelditzen garenok egindako gauza bat, eta heriotza presente dago, baina, punti hori. Eta gero, bakarrik pare bat goza izango dut estetikari buruz, eta lehenengoa da, probintzik erita sartu barik, baina bilbotartu batek egin du atera jakuneko dokumental donostiarra, guztuarra. Grabatu bendu namen goian, aieten, Aizaren Orrazioan berai, Miriamaren etxean, eta portuan, hasierako asmoa zen badian grabatzea itxasotik eta hona, txalupa bat genen, baina egun hartan, pistolako ekaitzen egon zen, eta olatuak barruan, zirkula egoten ez dana, eta pistolako dira, eta ikusiko duzuen lehenengo irudietan, izasko lan hori, portuan egin genduen, eta posen goben dituen. Eta bigarrena, hizkuntzari dagokionez, entzungo duzue jatorrizko berzioan dago, egin ditugu azpitituruak, ingelesez bera egin ditugu, baina berzio honetan ez dago. Eta soinuak izango dira euskaraz, nagusiko, baina bebai gaztileraz eta ingelesez bebai.
Eta nik uste dut, oeren espiritua darroiala goitik bera, ez? Eta ilusinak handia egiten duz da gaur orkestea. Bueno, ez da gabar. Maitatzen dugun pertsona baten heriotzaren eta galeren aurrean jartzen gaituenean, ondoren datorren prozesu guztia, bizipen guztia, hori da doluaren prozesua. Da, izango nuke beste bide bat, beste bide bat, egin beharrekoa, osasuntsua dena egitea, eta denok momentu batez beste egin beharreko bidea. Eriotza duen initzioa behar hau da, amizako bat, lagun gertuko bati, nik uste dut horretanek, emitu dute dolua. Dolua, inoazta da, lan ambitzia da, baina hau noten ezin betekoa da. Noiz hasten gara kezkatzen. Sintomak hasten direnean benetan intensoak izaten eta zure bizitza murriztu egiten duenean. Ezin dezunean egia esan zure etxeko kontsultatera. Hor nintzen kezkatzen hasi behar garen eta nolabaiteko laguntza bai eskatu beharko dugu. Bai erako isolamendu sakonean bizitzen ari batzea, tristezia handiarekin, zure burua egin besteko ideiarekin zabiltzanean edo adikziotan hasten zarean alkoholak edo drogak edo velozidadea handiarekin ibiltzen arriskuan bizitza jartzen. We're seeing individually about 131 patients a year during the grief work process. During the illness, we've seen in these years of the being involved in the program, we've seen a total of about 1,310 patients and 2,248 family members during the illness process. Here in Matia, we started with the palliative care unit. It's been 20 years now, and with that project, and it was the first one that got going in the Basque Country. Adina, 30, 45 arteko emakumeak izatea, jende gaztea, eta galera traumatikoaren gatik batez ere. Bapatekoak, akzidentziak, espero ez direnak, edo hori naturalak ez direnak, izan nahi bet ere bai, bikoteak umearen galeraren aurre dodu prozesua egiteko. Zerkila batez ere hori da. Berria oso berri gogorra da, eta hori nolabaitaz zirrotatu behar du. Orduan batzutan jendeak ditu bere fantasiak kontrasten eta ez da, nolabaiten landuta badin badago
eta gu ez egiteatik zeo zer gertatzen bazaio. Orduan, baita ere momentu oso gogorra da, baina hor izten dira gauza pilo, harremana izten da, eta horretarako agurtu behar zea, eta agurtzen zaren bitartean, hor sentiketak azaltzen dira, oso deskarga emozionala handia egoten da, batutan malakoekin bestean ez, bakoitzak bere erara, eta bai gorputza ikusi behar dugu, desagertzen, lurperatzen, edo erretzen, edo... Eta hauen dako, tubaikaitzan ikusi nagoela, kaminetxo bat, elokunatxo baten, momentu horretan nintzen kostiente, beste emozio zuzen batera, baina nintzera kostiente momentu hortaz, baina gogoen dako, bilitzu jatan bere orpeixa hor, gero inzinero ginunien be agurtzeko aukera eukin nagoen, berekin nagoitzen apurtxo bat, eta gero, argazki bat eta nire namak, eta horri esker, bazakit, emoteutza hau zentzu geixea hau ekaitze, emoteutza hau simbologia geixea hau, edo gurekin asko presentia hau dago. Nik edozeini, horako eriotza baten aurrein, gomendatuko notzake argazki bat ezimada elementu bat, bere ikusteko doala, zezo ekitzeko, hori oso importantia da, dolo etxerakoen, eta pertsonatxo hori, gure kasu ekaitz, ondo gogatzeko. If you know you can breathe, it's not too long. When I can see sun, it's not too long. La persona en duelo, el doliente, va a ir atravesando por diferentes etapas, no siempre de un modo secuencial, pero sí las podemos distinguir. Pasatzen zera horako amildegi sakon batean, zakit, nire irtenbide bezala pensatzen dut izan zela, nire asko egiten nuen. Eozin etorten zen, bai anatria denean, ez nintzen kapazitz egiteko ere nire bezatzen nintzen oso nire jarri izugarri izan duen. Eta horrek egin zuen, egun hori izan dut salbuespen bat, Jonkaren hausak eta ez hori danak egituen, urrundea gaberako berriro ja, akarbabea, tristura. Ekaitzil eta berehala izan nuen beste ekaitz bat zaitu zela. Baina ekaitz bakarra izan zen, eta bakarra dago ezan. El doliente no termina de creerse lo que ha ocurrido. Muchas expresiones que nacen del doliente son no es posible, ¿cómo puede ocurrir? No me lo puedo creer, parece que todavía lo tengo en casa. El doliente experimenta una sensación de incredulidad ante lo que ha vivido. Dolua berezitza, latinetik dator doluz, eta esanahia mina sentitzearen esanahia da, ez? Dolerse esaten duguna, ez? Norberan min hori sentitzea, hortan murgiltzea, ez? Maitatzen dugulako, min egiten gaitu maitasun hori batzen dugunean, ez? Sentiru nagoen mina izan zen harimaren mina edo. Ekaitzen eriotzak subosatu zen mina nigan izan zen nire eriotza baita. Mina inzan handia bizitzea ere zaila zabaz. El doliente entra de un modo más específico y concreto en el duelo. Se entrega al dolor. En esta entrega al dolor, el doliente va a comenzar a hacer las tareas del duelo. Básicamente tendrá que ver con 5 tareas que son las que preparan para la última gran tarea del duelo. La primera, pedir perdón. La segunda, perdonar. La tercera, dar las gracias. La cuarta, decir te quiero, para finalmente poder decir adiós. Permitirá llegar a la última gran etapa del proceso de duelo, que no es de curación, porque el duelo no es una enfermedad, sino que definimos como de transformación, que llevará
a una experiencia pacificada. En mi propia historia también tengo una silla vacía en la cual está sentada Estíbaliz, que con 3 años y 8 meses murió. Ella nació con una discapacidad severa y desde el principio sabíamos que su vida estaría limitada en el tiempo, mucho más limitada que la de cualquier otra persona, ¿no? Los 3 años y 8 meses que vivió fueron un regalo en mitad de las dificultades y del dolor que vivimos con sus múltiples discapacidades, y su muerte nos introdujo como familia en un itinerario de duelo. Tengo el recuerdo vivo, ¿no?, del día en que murió y la suerte de haber podido tenerla entre mi mujer y yo en nuestros brazos cuando ella respiraba sus últimos alientos, ¿no? Es un recuerdo que queda para siempre. Yo hoy me dedico a los cuidados paliativos y ya lo hacía entonces, y creo que mi graduación profesional se la debo a ella. If I do this work that I do nowadays, it's because I was 18 years old when my mother died. And that personal experience was what started me reflecting on the grief process and how difficult it is, and how can we deal with death, you know, and loss. And since that time, 30 years later, I have gone through the loss of my father. He died a year and a half ago. Actually, strangely enough, with the same illness, he had congestive heart failure. And the 30-year difference is completely different. You know, it's like black and white, the two grief processes that I've gone through. The first time when my mother died, it was like I had all the risk factors that I see in people that I work with, just a lot of vulnerability around the whole situation, and that could mean a very difficult time dealing with the bereavement and the loss of my mother. Bi eriotzek ez dakate zer ikusirik. Lehenengoa nahiarrena izan zen, 89an, nik 25 urte zen orduan, uda zen. Anaiak 2 urte lehenago buruko gaitz bat eratu zuen, skizofrenia diagnostikatu zioten, eta 2 brote izan zituen. Lehenengotik ondo atera zen, eta nolabait bere bizitza erabat berregitea lortu zuen, karrera maitu, buelta guztia eman zion, eta beraren brotea etorri zen. Eriotzak ez usten hartu dituen, izan zen kolpeko eriotze bat, bere buruaz beste egin zuen, eta ama izan zen, gorku aurkitu zuena, eta parte bitxarrena horre berak eraman zuen, segurazki. Segurazki berak eraman zuen. When she was ill, I feel like none of us in the family knew how to deal with her illness, so we did a lot of denial and didn't know how to talk about it, and didn't know how to deal with any kinds of feelings like sadness or share what we were going through. I don't think my mother was prepared to die either, and I don't think my father was prepared to lose her. I certainly wasn't. At that time when she was ill and I was like 17, just turned 18, I couldn't conceive that I could lose my mother, that my mother could die. But she had a sign up, an embroidered sign on the wall in our house that said, "Home is where the heart is." So for her, a home was a really special place. It was better to do a service in her home than in a church now. I signed up for a psychology course. I was studying psychology, and I signed up for a psychology course on death and dying. And the teacher had studied with Kubler-Ross, and there were about 200 people in the class. It was a very popular class. This was just the beginning of people beginning to talk about this for the first time, and did my grief work during class. I mean, I remember sitting in class with tears pouring down my face. But it was really helpful, because then I could begin to understand what I was going through. And what it really means to go through bereavement and losing someone so important, you know? Igorren eriotzia izan zen ez ustekoa, kolpekoa, berak erabakita egin zuen zehazar izan zen,
bera oso kontziente zen zer bizitza zetorkion. Kaso oso exigente hartzelako bere buruarekin, ez zion horrelako depresio edo eta berak bere erabaki hartu zuen eta bere buruaz egin zuen. Eta nik erabaki hori beti errespetatu izan dut. Gogoko izan edo ez, balorazioetan sortu bai, beti errespetatu izan dut. Iruditzen zait, oso erabaki nik zait kapaz izango ditzake, oso usarta bere aldetik. Nik zait kapaz izango ditzateke. Birritan, amamaren heriotza eta aitarena. Sartu ditut heriotz horiek zuzenean, ez? Oso gertutik, zati baita bai amama eta bai aita nire eskutik helduta hil ziren, ez? Bakea sentitu nuen. Eta nolabait, ez dakit, eta beldurra galdu nuen hiltzeari, ez? Osea, momentu horri, ez? Behar bada, biak lasai hil zirelako eta ez dakit, nik uste dut izan zela bizitzan ikasi beharren zerbait, ez? Eta horregatik sentitzen naiz oso esker honez, ez? He was living in Hawaii at the time, and he was attended to by a hospice team that went to his home. They were so kind, they were so good, they helped him. And he was very prepared to die. He had been talking about death for years. Actually, he was old and he had a lot of illness problems, and he was kind of ready to die when it happened. So he talked to me, he talked to everybody that he needed to talk to, and he felt very prepared and accepting, and it was just all so much better, you know? And obviously, after he died, I know that, now I know how to deal with feelings, I understand myself, I have this incorporated into my philosophy of life that people die and we have to deal with loss, so all of that makes it so much easier. Minbizia diagnostikatu ziotenetikan, nire aita bere gareko gizona izaki toten bat bezala zen. Ia ikutu ezin zen pertsona bat eta oso burujabea, kantu liburu bat hartu eta elkarrekin gogoko zituen kantuak kantatzea, ezta? Eta hori izan zen, niretzat izan zen sekulako esperientzia, amakola begia zabatza hori irazik duen zeratikan eta beretzat personen zutezuz. Horrelako ikusi behar nuen ere, ez? Eta alazan, azkenean hori izan zen kantu saio horien izan ziren despeditzeko moduak. Elkarri, laguntzea, elkarrenganako aitopen moduko bat, elkarrenganako maitasun ematen moduko bat, eta hori, kantu saio haien hori zerbenarekin gelitu naiz, eta bi urte hauetan bizitakoarekin, eta heriotze unea iritsi zenean ere, berra lasai zegoen, hitz egiteko aukera ere izan genuen, eta zerbait gestioren bat, edo arreguraren bat, edo sumatzen azezunen galdetuta ez lasai zegoela eta ondo zegoela, eta apaitza ere azken hori bat ematera edo gerturatu eta hauzertara dato, eta zuen horren beharri gara oso lasai zegoen eta lasai joan zen. Tristes, entonces es más normal vivir el duelo con enfado y con rabia que llorar y estar triste. Eta ez dituzu, garrotunak. Zure burua zuzu garrotunak etzen bizikan besteak, dena beste medikoak, beste hori egin bagenu, beste hori izan bagenu, agurrak edo semeak edo gizontxoak gonapetatik edo gure ondotik irten da zeuden, eta orduan bizkine, bikote ez dakit gari bat ekonomikoa zela, eta hori horako batetan,
inorrek abisatu gabe eta inorrek ez esan gabe, moztu egiten da. Prozesuan, azarretu egiten gara, medikuarekin. Medikuak gure esaten duzuen lana ondo duela, osaketan egiera, eta justo kontrako dara paso zan, ez? Justo duen okerra horazaten. Edo nola eman zen informazioa diagnostikoa, nola informatu ziaten, zergatikan ez zuten tratamendua bukaera arte, edo zergatikan eman zioten. Eta aita joan zanean, ama asarratu egin zen. Asarratu zen Elizakin, asarratu zen Arantzazoko Amabirjinarekin. Zati, karo, sentiu zen, traizionotan mugan, ez? Zati, karo, berak eukan esperantzia, Amabirjina lagundu ingotzala, kusien ez otzala lagundu, ez? Jangoikoarekin edo gure sinismen gidori horrekin. Amateko ezeni egiten ikustea edo senarra egiten ikustea partitxarra berak eman du. Eta alde horretatik berak egindako sakrifizioak, egindako otoiz guztiak, egindako Arantzazuko martxa, itziarko martxa, lurresera gaixoak laguntzera jutia, ostiral goizeko seitafeki eta Jesusen bihotera Donosti Urbulera otoitz egitea jutia, eta berak duen sensazioa altarrotarrik izan dela guztia, ezta? Eta zerra da Jangoikoarekin. Azarrean balima gaude, ez gaude gure saninean, kontrasana ematen du, baina oso azarra bizian balima zaude, aldi batetik energia ematen dizu, eta ez dizu nolabait zure saninean arreta jartzeko aukera ematen. And there are gender differences as well, too. This is kind of culturally allowed for women to express sadness more than for men. Sometimes men can express anger more easily than women. There's also the social support. Women tend to look for more social support, to look for help in other friends, family as well, and men tend to isolate themselves more or have a different level of communication. Yo formo parte de una generación que nos ha tocado, encima soy de Rentería, nací en Rentería, y bueno, pues soy producto un poco de la época en la que vivimos, ¿no? Tú tenías que ser una persona intelectual y de acción. Como que el corazón se dejaba un poco para las mujeres y, aunque tenía mucho corazón, porque las reproducciones nunca se hacen sin corazón, pero, sin embargo, lo guardabas para dentro. Eta dolu femeninoa izango genuke dala erresago espresatu egiten dena, negar gehiagorekin adirazi egiten dana, eta nolabait banatuago izaten dana. Eta gizonarena edo hobeto dolu maskulinoa izan da, normalean gehiago razionalatu egiten da. Mi mujer comenzó a llorar, de alguna manera él casi por imitación también. Y yo, que había estado llorando antes, me mantenía en un discreto segundo plano, más frío. Cuando él me mira y me dice: Aida, tú no lloras porque eres médico. Fue un regalo que me hizo porque me dio permiso para llorar. Horrekin dituen horako sentiten batzuak, nik inoiz ulertu ez ditudanak. Girola ere buelta asko eman, esate baterako askatasun sentiten bat, ez? Dependiendo un poquito cuál haya sido esa relación, pues podemos estar muy enfadados con ella, podemos notar mucho la ausencia, sentirnos vacíos, sentir incluso que nos hemos muerto nosotros mismos con ella. Y por tanto, los sentimientos se mezclan y podemos estar por la mañana muy enfadados y por la tarde, sin embargo, muy desconfadados. Baina hau zero sentiten berdina, ez da? Sentiten horrezaten no sentiten bat, izan hori zen, ez da privilegiatu bat, behintzat
emaztea, eta hori, lehenko gari bateko emaztea bezala, ez, izan duen nire laguna, hori, dana, neskame, emazte, maitale, dana, ez. Orduan, hola pasatuzun bat ez duen ulertzen. Erreakzio guztiak esango nuke normalak dira. Zeren prozesua nola bakarra den, hau da, desberdina biziko duen pertsona batek, eta bestean eta bolu berdina bizi. Beti itxaron behar dira gauzak eta denbora eman ondoren nahi badugu galdetu edo begiratu. Zabaztan galdetu behar bat, horretatutan ez, hori bakoitzak bere gara. Baina epaitzea, maite ditugun personak ezin ditugu epaitu inoiz. Zenbaria batzutan dolu ez onartuak eta horiek dira gizartean naturalki espresatu ezin direnak, ez? Adibidez, gaixotasun mentala duten pertsonei edo batzutan umeei edo adineko pertsonari ere bai, ez? Baina, zirudenez da, bizipena dauka, onartuko du, zergatik kexatu behar du moduntan, eta bat. Dolu prozesua edo dolu sentimendu horrek agertzea bez dago ikusita. Adineko pertsona bat izendanean, eta, ikusten da, esaten dakoa bizitza legea zen, oso zara zen, da beti eriotzarekin hasten. Kasu askotan, Alzheimerren kasuan, edo beste gaixotasun batzuen kasuan, gertatzen dena da pertsonak nortasuna galtzen duela, komunikazioa galtzen da eta despersonalizazioa ematen da kasuan. Pues no es lo mismo que un hijo haya muerto en un accidente, es más fácil sentir la agresividad y buscar la causa fuera, que alguien pues haya muerto por un suicidio, pues probablemente no lo vamos a entender, no vamos a sentir culpables nosotros, y la culpa pues la vamos a echar hacia adentro, ¿no? Y nos vamos a olvidar a nosotros mismos. Eta egia da, intensibotan ditzea guztiz ezberdina da. Zainketa aringarrietan jente gehiago ditzen da, baina heriotz prozesu hori askoz landuagoa daukate. Gure unitateetan, intensiboetan ditzen den jendea era akutu bat ezitzen da. Eta horrexegatik prozesuak generalean gogorragoak izaten dira, zupitoki ematen direlako eta ez dagoelako askotan behintzat prozesu hori aldez horretik lantzerik. Nire ustez, intensiboak dira zainketa aringarriak egiteko oso leku aproposa. Zeren hiltzen den jendea gure laguntzaren behar osoa dauka. Eta horrek aukera hori eskaintzen dugu. Batzutan, noski, probesten gara horretaz eta lan hori egiten dugu, beste batzutan gu ere, gure heriotzak gu ere ikutu eta hunkitu egiten gaituelako ez gara gai izaten hori egiteko, eta pena da. El doliente, que intenta expresar su dolor, que intenta manifestar el dolor por la rabia de su ser querido, se encuentra con una negación social del derecho al duelo. Se expresa con frases, a veces frases hechas, pero que transmiten no llores, sé fuerte, hazlo por los demás, como si tuviera fuerzas. Tú tienes otros hijos, como si el afecto pudiera repartirse. Está tranquilo, ya descansa en paz, está en el cielo, como si eso fuera un consuelo para la experiencia del dolor que uno está viviendo por la ausencia. No te tortures más, como si dependiera de mí el deseo de torturarme, o como si no tuviera derecho a sentir el dolor. Por la relación humana. No sabes, esto es un lugar, pero no sabes, es difícil.
sentiduko zu da. Lasai, denpora gara. Berak inguru nebituen eriotzen egituela. Horretik da, eriotaz itzaitea gora. Indian pasan dituen zenbait urte, bizitzen urte bertan eman dituen, eta bertako kulturan ikusi nuen nola heriotza naturaltasun handiagoarekin bizitzen zuten. Hemen baino, gure inguruan baino ez,